Listo. Egunon guztioi eta ongi etorri. Benetan eskertzen dizuegu gaurkoan hemen egotea, izan ere ekimen oso interesgarri baten berri emango dizuegu, Xabier Erruti eta biok. Ekimena da interesgarria hain justu sekulako ekarpena egiten diotelako baserritarrek gure inguruneari, aldaketa klimatikoaren aurka lan egiten dutelako, eta aldi berean elikadura edo propioa sortzen dutelakoa bertakoa. Eta horrek garrantzia handia dauka eta aitortza egiten diegu beti egiten duten lan horregatik. Baina denborarekin ere ikusten dugu, ohiturak ere aldatzen joeten direla eta belaunaldi berriek zailtasun handiak dituztela ustiapena mantendu eta aldi berean enpresetan lan egiteko. Hori oso ohikoa izan da gure herrian, baserrian lan egin, baserriko ustiapena mantendu eta aldi berean kanpoan lan egin, baina belaunaldi berriek zailtasun berriak dituzte eta ikusten dugu figura hori mantentzea oso zaila egiten dela. Eta jakinda gaur egun dauden ustiapenen 78,3an bizi direnen adina gora ere joaten ari dela, 78,3 50 urte baino gehiago dituztela, ikusten dugu arriskuan egon daitekela etorkizunean baserritar beraren figura eta hortaz egiten duten ekarpena gure herrian. Lehen esaten nuen bezala, bertako elikadura, aldaketa klimatikoaren kontra lan egin eta ingurunea zaindu. Hori arriskuan egon daiteke. Eta hortaz, sekulako lana egin dugu, eta ez du Gipuzkoako Foru Aldundiak bakarrik egin lan hori, bere kasa, izan ere ardura hau konpartitua den heinean, erakundeon ardura, enpresen ardura eta baserritaren ardura ere, egin nahi izan dugu honen inguruan gogoeta bat eta ekimen bat martxan jarri dugu. Ekimen hau guztiz berritzailea da eta guztiz aitzindaria. Europa guztian ez dago horrelako figurarik. Zer bilatzen dugu honekin? Duindu baserritar mistoaren figura eta aitortza egin. Bere lan baldintzak ere egokiak izan daitezen. Figura hori profesionalizatzeko, baserritar mistoarena. Bateragarri egin ahal izateko, baserriaren ustiapena mantendu eta hortaz ekarpen hori egiten jarraitu eta aldi berean kanpoan lan egin. Hori da gaurkoan azaldu nahi dizueguna. Proiektu honekin, 5 urteko proiektu piloto bat izango da, urtero 30 baserritarrek edukiko dute figura hori, baserritar misto profesionalarena, eta hortaz 150 baserritar misto profesional izango ditugu datozen 5 urteotan. Hau benetan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ikuspegitik, oso garrantzitsua da, aipatzen dizuen bezala baserritarrek sekulako ekarpena egiten dutelako, baina ezin degulako soilik beraien esku utzi. Hau ardura partekatu badalako eta horregatik egin dugu lan, gainontzeko erakundeekin, enpresekin ere lan egin dugu eta aldi beran ere baserritarrekin. Eta hau izan da lan horren fruitua. Honen inguruan Xabierrek informazio gehiago emango dizue jarraian, zerbait ahaztu badet, zeuke erantziko duzu, Xabier? Bueno, eskerrik asko zuei ere, etortzeagatik gaurko prentsaurreko ontara. Eta, diputatu nagusek esan duen bezala da apustu berri bat. Ustez, egoera berri bati, gizarteko, baserriko egoera berri bati erantzun nahi diona. Da, proiektu esperimentala, diputatu nagusiek esan duen bezala, guk nahi dugu datozen 5 urteuetan konstiente gera, hasieratik aterako dugun deialdia eta programa egokitzen jun beharko dugula jendearen eta onuradunen ekarpenak eta jasoz, horregatik 5 urtetan esperimentatuko dugu, baina gero demoran, behin esperimentatuta eta perfekzionatuta nahiko genduke demoran arrakastatsua izatea, ez? Eta gainera, erronka bikoitz bat daukagulakonen diputatu nagusiak esan duen bezala, ez? Daukagu epe motzeko erronka nolabait esateko, gaur egun lanean ari diren baserritarren aurrean errentagarritasuna bermatzeko daukagu erronka, baina baita ere daukagu erronka urnungo belaunaldiekiko, ez? Gaur egun baserritar diren hoien seme-alabekiko, edo hemendikan aurrea baserritar izan nahiko duen hoiekiko. Eta hoiek beste zailtasun batzu dauzkate,
gizartearen nola aldakorra izaten nahi da baita ere, beste balore batzuk, beste bizikera batzuk, beste lana ikusteko eta bizimodu ikusteko beste modu batzuk dauzkate, eta hori gana berregokitu beharra daukagu ez, eta baserritar misto profesional figura honek horri erantzun nahi dio. Diputatu nagusiak esan du ez da SRS-etikan sortu, ez da hemen laboratorioan sortu dugun zerbait izan, enpresekin egon gera, baserritarrekin egon gera, baina gauza bat garrantzitsua eta da, duela urte terdi edo 2 urte Gipuzkoako Foru Aldundia martxan jarri zuen herritarren batzarra izeneko parte hartze gobernantza berriaren inguruko proiektu bat martxan, eta nekazaritza eta klima aldaketaren inguruan deliberatzeko 32 hausaz aukeratutako 32 gipuzkoarrek egin zuten 6 hilabetetako halako ariketa bat, eta ariketaren ondoren 9 gomendio egin zizkioten Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta gomendio horietako bat hau izan zen. Baserritar misto profesionalen proiektua edo plana benetan interesgarria iruditu zitzaien, eta esan zuten bultzatu beharreko proiektu bat zela. Beraz, erantzuten dio enpresekin edukidegun harremanari, baserritar gazteekin edukidegun harremanari, eta herritarren batzarreko eskari horri ere bai ez. Esan du diputatu nagusiak, lurralde oreka eta elikadura jasangarri eta bertakoa bermatzeko baserritarrak beharrezkoak ditugu. Baina ezin da gaur egun baserritarren gain bakarrik jarri ardura hori ez, hori gizarte osoaren ardura da. Eta gizarte osoa esaten dugunean, enpresen ardura ere bada gizarteko partide diren neurrian ez. Eta zein da baserritar misto profesional ekimen honen helburua? Azken batean, enpresak aukera ematea bere enpresan lanean ari den langilegoari, baserria daukaten langile horiei, urteko lan ordua murrizketa bat izan dezaten, ez? Erdira jetxi dezaten bere lan ordu murrizketa. 8 ordu egin ordez 4 egin ahal izan ditzaten enpresan eta beste 4 baserrian, edo urteko lan ordu guztiak hartuta, 1787 edo direnak hartu, eta 800 ordu enpresan, eta beste 800 ordu baserrian lana egiteko aukera ematea da. Hori da helburu nagusia, ez da? Alegia, bi jarduerak bateragarri egiten lagundu langile horri, ez? Aipatu dugu, belaunaldi aldaketa eta baserriko seme-alabek gurasoen baserri hartzen dutenen, eta mistoak izan diren baserritarroien baserri hartzen dutenean, arrisku bat ikusten dugu, eta arriskua da, belaunaldi berri horrek jarduerarekin ez jarraitzea, eta baserri hori residentziala bakarrik bihurtzea, ez? Hori da ekidin nahi deguna, baserria produktiboak izatean jarraitu dezatela, eta gainera alde neurrian ahalik eta profesionalizatuna izan dedila baserri hori. Bi 2025 begira aterako dugu deialdia, orainen oinarriak definitu ditugu eta gure asmoa litzateke bileraken bailaraz bailara, eskualdez eskualde egitea jendeari proiektu honen berri emateko. Eta diputatu nagusiak esan duen bezala, 5 urte hauetan 150 baserritar misto profesional izatera pasatzea aurrikusten dugu edo helburu bezala hori jarri dugu. Guzti honek 5 urte hauetan 9 milioi inguruko ekarpen gehigarri bat suposatuko du, programa honetara destinatuko dugun dirua hori izango litzateke. Eta aipatuko dizkizue pixka bat, onuradun izango diran baserritarroien ze baldintza bete beharko dituzten. 18 eta 55 urte tarteko jendearengan aigea pentsatzen, o jendearekin aigea pentsatzen, langile horiekin. Langile horiek enpresan kontratu mugagabe bat izan beharko dute, gutxinez 18 bat hilabeteko aitzinatasuna izan beharko dute baita ere, eta
baita ere aukera izango dute kasua gertatu daitezkeelako langilea izateaz gain enpresa bateko bazkide izatea ere, ez? Baina hor eskatzen duguna da gutxienez bazkide den enpresa horrek 10 langiletik gorako plantilla izatea, nolabait esateko, ezta? Esan detan bezala langile horiek 50%ko murrizpena izango lueke, baina posible da bi aukera dauzkagu gaur egun enpresa baten lanean ari denak eskatzea lan murrizketa bat, edo lantokian sartu berdun berri batek baldintza horrekin sartzea. Langile berri bat izatea, eta esatea, ni prest nago enpresa honetan lan egiteko, nahi dut enpresa honetan lan egin, baina nahi duten jornada edo erdi batekin lan egin, ez? Bi aukeraken irikita uzten ditugu. Eta enpresen kasuan jarri dugun baldintza izan da, enpresa horrek ez duela lehen sektorekoa izan behar. Bestela hor, pikareskaren edo arriskua handia dela ikusten degulako, ez? Programa hontara atxikitzen den baserritar langilea eta enpresak 6 urtetako konpromiso bat hartzen du, 6 urte pasa ondoren, 3 eskenategiren aurrean egon ginezke, baserritar horrek erabakitzea lehengo lantokira bueltatzea, baserritar horrek erabakitzea enpresarekin ala adostu duelakon 6. urtetik aurrera ere erdi eta erdi lanean jarraitzea, edo baserria utzi edo alrebez ez, enpresa utzi eta erabat baserrira dedikatzea. Gu noski, gure nahia izango litzake 6 urte pasatu ondoren benetan profesionalizatu delako baserrira dedikatzea, baina 3 aukera horiek irikita geldituko litzaizkioke, ez? Baserritar langile horrek programa honetan atxikitzeagatik edo programa honetan sartzeagatik jasoko duen dirulaguntza 40.000 euroko izango da, eta enpresari emango zaion dirulaguntza 30.000 euroko izango da. Kontutan izan behar da, enpresak, bere langile baten ordutegia murriztearekin ordezko bat hartu beharko duela, edo enpresa nolabait ere birmoldatu egin beharko duela, eta horre suposatzen duen kostuei aurre egiteko asmoarekin jarrita dago diru laguntza hau, ezta. Eta, bukatzeko esan, hasieran esan duguna, ez? Hau denon ardura dela, elikagai osasuntsuak bertakoak, natura zaintzea, hemengo paisaia zaintzea, den guztion onerako ezin du baserritarren ardura bakarrik izan, eta honekin enpresei ustez aukera on bat eskaintzen diogu baita ere ekarpen poli bat egin dezan Gipuzkoako gizartearen alde, ezta? Eta bukatzeko nik animatu ingo nituzke, bailaraz bailara eta bilerak eta ingo ditugu, baina animatu bai enpresak, gure asmoa bada enpresa parte hartzen duten enpresei ere errekonozimentu moduko bat, ziurtagiri moduko baten gauzatzea, eta animatu baita ere baserritarrak, baserritar langileak, uste degulako etorkizunera begira aukera polit bat dela. Guztionen oinarriak laizter batean argitaratuko dira Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta kontaktua ere bmp@gipuzkoa.eu jadanik korreo edo posta elektronikoa sortu dugu. Eta nik... Nik laburpen txiki bat egingo nuke. Benetan ekimena oso garrantzitsua da, berritzailea eta aitzindaria ez dago horrelakorik. Guk aitortza egiten diegu baserritarrei egiten duten ekarpenagatik, natura zaindu, bertako elikadura sortu, aldaketa klimatikoaren aurka lan egiten dute, asko eta asko bigarren aktibitate badaukate, kanpoan, eta hori oso zaila da mantentzea gaur egun. Eta hortaz egiten duten ekarpen hori ere mantendu nahi dugulako eta ikusten dugulako ardura konpartitua dela baserritarrena, erakunde ona eta aldi berean enpresena, danok esku hartuta pentsatu dugu duindu egin behar dela figura hori, erraztu egin behar dela eta profesionalizatu. Horregatik egiten dugu apostua baserritar misto profesionalaren aldekoa.
Eta bide horri ekingo diogu, 150 baserritar mixto profesional sortzea edo, espero da datozen 5 urteotan, eta sekulako ilusioa daukagu ekimen berri honekin. Resumiendo mucho, hacemos un reconocimiento a la labor que hacen los y las baserritarras en nuestro territorio, producción local, lucha contra el cambio climático, cuidado del entorno, pero tienen muchas dificultades porque en muchas ocasiones las baserritarras tienen también una actividad fuera de lo que es el caserío y por tanto tienen muchas dificultades para compaginar esa doble labor. Y como la labor que hacen es tan importante, hemos considerado que su función es compartida, que es una responsabilidad compartida entre instituciones, baserritarras y también, por supuesto, las empresas. Y de la mano hemos creado la figura del baserritar mixto profesional para dignificar y profesionalizar también esta labor. Insisto, es una iniciativa absolutamente innovadora y no hay ninguna otra de estas características en toda Europa. Hoxe zan gaurkoan azaldu nahi genizuena, galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest gaude gu biok. Asko eskatzen ez bada. Baukezu erderaz esatea izango litzakela 50-50 eta gero ze kompensazio izango duen batek eta bestiak 40.000 da 30.000. Hola. Eta nire... Eskatzen dizu, esplikatzeko eta gaina borobilduta. Bai, eta gaztelera. Idatzita dauka, baina luzi xamarra, ez dakit... Saiatuko naiz. Bueno, es un programa que experimental, lo decimos experimental porque queremos experimentar durante 5 años, lo cual no quiere decir que de aquí a 5 años el programa deje de existir, porque nace con una vocación de continuidad. Durante 5 años somos conscientes de que vamos a tener que hacer ajustes porque de primeras, como es un proyecto innovador, no sabemos exactamente los ajustes que habrá que hacer, ¿no? El programa es una convocatoria de ayudas dirigida a la empresa y al trabajador que trabaja en esa empresa, pero que tiene un caserío, que tiene un baserri, una explotación agraria o que quiere tener. Entonces, se trata de el compromiso que coge el que se acoge a esta ayuda es un compromiso que coge para 6 años. Y los que se acogen a la ayuda, el baserritarra trabajador de esa empresa que se acoge a este programa, va a recibir una subvención de 40.000 euros. Para eso tendrá que cumplir una serie de condiciones, por supuesto. Una de las condiciones es el compromiso de profesionalizar su actividad agraria. Es decir, no se trata de me voy a hacer baserritarra o digo que me voy a hacer baserritarra y sigo a media jornada, pero no, en la explotación tendrá que garantizar, pues no sé si es 0,5 UTAs y unos ingresos mínimos también, ¿no? Eso por parte del trabajador. Y la empresa recibirá una subvención de 30.000 euros porque a la empresa también le supone pues, la necesidad de incorporar otro trabajador o reorganizar su empresa. ¿Qué más condiciones tenía? Bueno, ¿Nahiko da ezta? Bai? Vale. Beste galderaren bat. Erdi eta erdi egin beharko luketen dela esatea. Trabajaría la mitad de la jornada de la empresa, la otra mitad. Hori pizkat hori, kaltatzen du pizkate engrasa, laniarekin kontrolea. Zuk edo nik? Zer horrek eskutako duzu? Erdi tardi izaten degunean ez gera esaten... Erderaz, bakatu. Cuando decimos la condición que ponemos para acogerse a este plan es que reduzcan un 50% su jornada laboral en la empresa o en otra actividad que tenga, lo cual no quiere decir que en el día a día tenga que reducir de 8 a 4 horas. Voy a poner el ejemplo de un trabajador que es sidrero o que tiene una plantación de manzanos y es un caso concreto que nos han trasladado también, ¿no?
al sidrero o al que tiene manzanos le interesa en la temporada de recogida de la manzana, que es ahora, dedicarle el 100% de su tiempo a la recogida de la manzana y a la elaboración de la sidra. Pero luego tiene otros 6 meses que la dedicación que le tiene que dar a la plantación de las manzanas no es tan importante, ¿no? Entonces, no solamente son reducir de 8 a 4 horas, sino que en el cómputo anual de las 1.787 horas que están recogidas en el Estatuto de los Trabajadores, pues la mitad, las 860, 850 horas, las tenga que dedicar, las tenga que reducir de la actividad o de la empresa para dedicar al caserío. Hasta aquí. ¿May? Listo. Eskerrik asko, Danai. Acentua. Bai.